lehenko pilotaria honen irrifara eta honen hortzak, Abel Barriola. Honen burua, Patxi Eugi, fijo. Hau ez da ikusten. Oñatz, joder. Hau, Oskar Lasa. Hau, Irujo, Juanito. Hau izango nuke, igual Augusto, Titin. Eta azkeneko ni, igual. Saio hau prestatzen ari ginela, artekari adiskide bati galdetu nion. Ik gogoan daukan Mikel Goñiren partidaren bat, edo bereziki gogoan daukanen bat, eta Azkoitikoa esan zidan. Horrelakoak ere asko izan zituen Mikelek. Hemen onaurkiak ikusten ari gara, bestelakoak ere asko izan zituen. 22 eta 2 galdu zuen bat esate baterako Donostian, hemen segituzue partida hartako irudiak, 2 tanturekin geratu ziren Lasa eta biak, sekulako txistuak jozizkioten Mikel Goñiri oso itxura txarra eman zuen, Azkoitian ere baldintza ez oso egokietan agertu zen, eta gero gainera suerte txarra ere bai, berotzen ari zela pilota zapaldu, orkatila bihurritu, eta kamilan atera behar izan zuten, eta horrelakoak ere izaten zituen Mikelek, Abel. Bai, holakoak ere izan duzitun, ez? Azkenen, dena sartzen du hanka, gehiago gutxio, eta holako hanka sartzen Mikelek ere izan du ditu, ez? Azkenen, zuk aipatu bezala Donostian, Azkoitian, bat edo beste holakoak izan du ditu, eta Mikel Goñin ibilbidea zitzaiken denen olako gauzetaz ere itzein behar da, ez? Eta pixkoa lehengora bueltatzen naiz, ez? Hala ere, hau gertatuta ere, urrengo astean jokatuko balu edo 2 astetara frontoia bete ikentzun, ez? Alegia, zezen zalek eta dienak, lehen aipatu duen bezala, Curro Romero edo bai omentzegoan bat, eguna zuenean ura zoragarria zela, ez nik uste Mikelekin ere jendek hori bilatzen zulare bai, ez? Erregulartasun hori bino gehiago, berak egun ez eukenen hortaz disfrutatzea eta gozatzea bino dudik ez dau, bere bilbiden hanka ere denak bezala sartu dula bino beste.